nola sortu zen Euskal Herria, nolakoak ziren lehenengo euskaldunak, ikustazu behin batean euskaldunak saioan. Euskaldantzak nola sortu ziren ikusteko zorian gaude. Eta honela sedantzatu zuten gure arbasoek lehenengo arin-arina. Ezagutu dezagun Euskal Herriko beste asmakizun handi bat. Hori da, hemen dugu lehenengo peajea. Zehazki esateko, A8ko peaje primitiboa da. Orduan ere, garestiegia.